Eskerrik asko etortzeagatik, ona etortzeagatik, gaur badakigu Aratuzten azkenengo eguna dela eta sardina erre behar dela eta seguruen jendeak, batzuk behintzat gogoa izango dute Aratuzteekin amaitzeko eta beste batzuk ez. Beraz, eskerrik asko ona etortzeagatik. Gurekin daude Lurde Soñederra eta Miren Agur Meabe, seguruen ezagutuko dituzue, nahiko ezagunak dira eta, asko idatzitakoak eta saltza askotan ibilitakoak biak. Miren Agur Meabe plaza Lekeitiarra da, 1970 urte esango dut? Ez dago problematik. Bai, esango dut. 1972an jaio zen, Euskal Filologian lizentziatua da, garai batean eskolak ematen zituen, 80ean Giltza argitaletxean, Giltza EDB argitaletxean sartu zen, ordurako idatziak zituen poema eta ipuin batzuk, lan mordoska kaleratu du, poesia, eleberriak, ipuinak, haur eta gazte literatura, itzulpenak, literatura erreza izeneko bilduma batean ere idatzi egiten ditu, eleberri laburrak dira batez ere, ez? Nabarmentzeko lan batzuk, seguruen hau oso personala da, nik esango ditut batzuk, baina seguren beste batzuk aipatuko dituzte. Azalaren kodea eta Bitxa eskuetan, poesia liburuak izan ziren Sus argitaletxearekin kaleratutakoak, urtebete Itsasargian eta Kristalesko begi bat eleberri gintzan, sariak ere irabazi dituzu, 3 Euskadi sari dituzu, 2002an Itsaslabarreko etxea, haur eta gazte literaturan, 2007an urtebete Itsasargian haur eta gazte literatura ere bai, eta 2011an Errepidea haur eta gazte literatura. Eta Espainiako kritika saria ere bai 2001an Azalaren kodeagatik, eta 2011an Bitxa eskuetan poesia liburuagatik. Eta Magnolia Lore 2012an sartu zen Ibiren ohorezko zerrendan. Hori ere postekoa izango da, ez? Holako zerrenda potolo batean ikustea zure liburua, ez? Etxekuntzako batez be. Eta norberantzako ere, ez? 2007an Lauaxeta saria irabazi zuen urte, ibilbide osoari ematen zaiona, eta 2012an Galizako penkluba Rosalia de Castro saria egindako lanagatik, ibilbideagatik. Honek ez du zahar sentsazioa ematen dizutenean egindako lanagaitik eta ez? Rosalia saria, hain zuzen ere, niretzat oso keinu polita izan zen, nire lehenengo panpinak Rosalia izan zuen izena. Segaitxik eta ni gure amak den daukanez, neskato galiziar batek eroraten ninduan eskolara eta detergentearen puntuekin hartutako panpina hori erakutsi nienean, familia horretan, ez dakize izen ipini, eta esan eustan Andreak. Ipini Rosalia, zelan Rosalia, nor da zuen pariente bat? No, filina, Rosalia de Castro, una escritora de nuestra tierra. Eta orduan, pentsa, nietzat hori izan zen alako buelta moduko bat, ez da? Parkatu, honek ez dauko zerikusirik irakaskuntza eta literaturarekin, baina, bai, ikaskuntzarekin. Orain Rosalia oso modan dago, beste Rosalia bat, tra-tra. Bueno, eta egun esperientzia gelatan dabil irakasle. Arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko. Eta Lurde Soñederra Olaizola, bera esango dut urtea, ez? 1958an jaio zen Donostian, filologia hispanikoan lizentziatua da eta doktorea Euskal Filologian, Euskal Herriko Unibertsitateko Filologia Fakultatean aritzen da orain dela urte asko, katedraduna da eta orain dela urte asko eskolak ematen. Aldizkari eta argitalpen ezberdinetan kaleratu izan ditu bere idatziak. Esate baterako Ramon Seizar Vitoriaren 100 metro eleberrian azken hitza idatzi zenuen duela joan den mendean, duela urte asko gustatzen zait esatea joan den mendean, sentiarazten hau esperientzia duna. Zuek ere sentiarazi behar zaitu, 1989an bere zure lehenengo eleberri idatzi zenuen eta emakumeari sugeak esan zion, izugarrizko arrakasta izan zuen. Itzuli, euskaratu duzu Patrik Zuzkinen Somer jaunaren istorioa. Bere azkenengo eleberria momentuz 2013koa da Intemperies, honek ere arrakasta handia izan du.
Eta aur literatura jorratu duzu, eta irakurri dut baita ere, 50 artikulu zientifikotik gora idatziak dituzula. Bueno, kopurua berdin da, artikulu zientifikoak idatziak dituzula zure lanarekin zer ikusia dutenak. Pentsatzen dute, bueno, literatura batzuetan arnasbidea ere izango dela alde horretatik, ez? Ez? Ez dakit. Nire literaturak balio dit, baina ez dit deskantsurik ematen. Ja. Niretzat literatura lana da, fonologia ere bai. Eta bestalde biek ematen didate plazera ere. Beraz fonologia zait lana eta bestea arnasbidea gertatzen. Uste biek dutela, bietatik, bai. Bueno, oso ondo, orekatua. Bat ere orekatua. 2000 urtean Euskadi Saria irabazi zenuen eta emakumeari sugeak esan zion lanagatik, Espainiako Sari Nazionaleko finalista izan zen liburu hau, eta kritika saria ere irabazi zuen, eta 2007tik Euskaltzain oso zara. Euskaltzain oso izatea gauza handia da herri honetan, ez? Edozein herritan. Bai, ez? Bai. Edozeinek ez du eskuratzen, eta edozein emakumek ez du eskuratzen. Are gutxiago. Ematen du hasi garela pixkanaka, baina oraindik gutxiegi gara. 21. mendean egoteko, bai, osoen artean oso gutxi gara. Orain sartu da 6. eta 27 edo 28 ezakizema garen da. Bai, hori bai ari dela kostatzen. Bai, bueno, apurka, beste gauza guztiak bezala, ez? Bueno, gustatuko litzaidake konta diezaguzuen zein izan zen, zuen memorian zer dagoen iltzatuta zuen lehenengo irudia liburu batekin. Zein irudi da hori edo, zein liburu, ez dakit gogoratuko te duzuen, Lourdes, esatu baterako. Jo, benik, lehenengo liburu irudia, ikastolakoak etzienen artean, ez naiz gogoratzen, badakit, zan lehoi baten historia, argazkitan, historioa, lehoi-kume baten historioa. Eta gainera gero ikusi dut frantsesezko zera, eta uste dut euskerara itzuli zutela, ez dakit beste zenbait hizkuntzatara baino lehenago, eta zen hori argazki liburu bat, txuri beltzean, eta ziren argazkiak galdutako lehoi bat, kume batek aurkitzen zuen parke batean, lehoi-kume bat, eta testuak zituen hori eta mamutsak. Horixen testuekin, mamutsak. Hola, kolpean izan da. Zure etxean irakurtzen zen? Asko. Baina gure etxean irakurtzen zen, gure etxean irakurtzea gurtu egiten zen. Zen jainkoaren pareko nolabait esan. Gurasoek etxean telebistarik ez zeon. Baina irakurtzea, bai aita eta bai ama ziren gaztetan lanean hasitakoak eta karrerarik eta ez zuen jendea, baina irakurtzea bilei asko gustatzen zitzaien eta gainea sentiarazten zizuten gauza serioa zela irakurtzea. Gauza serioa, alegia, ez zela hola txantxetako txorakeri bat, eta ona zela eta gainea gustatu egiten zitzaiela. Izugarri gustatzen zitzaien. Nolabait, gogoan dut nolabait egoten zirela, ia umeak noiz sartuko gintuzten hobean, irakurtzeko, ez? Eta eguneroko periodikoa irakurtzea zen, aitak irakurtzen zuen, batzuetan ozen irakurtzen zion amari, eta batez ere gogoan gelditu zaidana da, ez dakit amari ez oten zitzaion gehiegi gustatzen ura edo, baina altzuenean eta umeak nunbaiten sartu zituenean, edo sukalde jaso zuenean, kendu egiten zion zati bat. Periodikoaren zati bat, berak irakurtzeko, eta ez zai egoteko aitak periodikoa bukazezan, eta beti zeuzkaten liburuak mesanotxean, eta jai aman zera, deskantsu momentuak eta irakurtzen pasatzen zituen, eta zekrinakin egoten zen irakurtzen ari zen nobelarekin segitzeko adibidez, ez? Eta bai, eta ni oso txikitateko oso irakurle zalean izan. Leona deitzen zidaten, xerra jaten omen ditu izugarriak, Leona alde horretatik eta lehoikumearen zeran nintzelako, eta Manolo gure harakinak esaten zuenara, etorri da gure Leona, baina xerrak erosten zizkialako amak niri, eta Leona asko irakurtzen nuelako. Nunbait, esan zidaten behin, zigortu egin nindutela irakurri gabe,
gehiegi, esaten duen eska honek, eta harrapatu hemen inuten, hau ez nahiz gogatzen, baina ama kontatuta, nunbait komuna garbitu zuten, eta lehortu baino lehenago periodiko zaharrak eta lurrean jarrita, eta harrapatu hemen inuten komunean esaita, komuna itxita, eta antzean periodikoa irakurtzen, ez? Bai, baina nik uste, etxean irakurtzearen eta liburuak asko zeuden, beti, etxeko dekorazio nagusienetako beti liburuak izan dira. Zu, Miren Agur, gogoratzen duzu lehenengo liburua? Nik holan, bote prontoan esateko bi eszena gogoratzen ditut, ezta? Bata da nahiko txikitan, ze ondino, zehazka handi bat, baina ondino zehazka, orduan nahiko luzarora arte egiten zan lo zehazketan, ezta? Nahiko oeak ziran, oe zehazkak esan dezagun, nahiko handiak, ezta? Eta gogoratzen az, hantxe, elgorria neukala, bai, elgorria eta sukarra eta beko umeek ipuin bat ekarri zidatela, zerikusia zeukana Montserrateko ume kantariekin edo. Fantasiaskoa, baina historio pixka bat tragikoa zen, ze monagilo bat edo kantari horrietako bat Montserrateko almildegian bera edo jauz egiten zen da meraria gertatzen zen. Orduan, mirariaren kontua gure etxean beti izan da oso gauza egunerokoa, ze besteak beste sakristauaren hilo naiz. Eta orduan, santuak eta santak eta krisma santua eta bestelakoak, geure eguneroko jardueren barruan zeuden, ezta? Eta orduan, horrekin lotuta, badaukat beste oroitzapen bat, eta eskolatik etortzen nintzenean, gure amabitxi etxean bizi zen amaren izeba bazan, eta beti egoten zen gaixorik. Eta orduan, askotan, zemat urte izango dituen nik, 7 edo 8, merienda jateko, oean etzaten nintzen bere ondoan. Berazan, gure etxeko zarren artean irakurtzen zekien bakarra. Amamaren aizpa zen, baina amama eta beste iseko zarra gazte-gaztetan baserriko lanetan kriada eta zita, eta haiek osta ikasi zuten euren izena sinatzen. Baina beste hau amabitxi, da neure amaren amabitxi bazena, edadeko emakume bat, gaixotia izan zen ez betidanik ospitaletan eta denbora pasatuta ere ondo ikasi zuen irakurtzen. Orduan niri asko gustatzen zitzaidan etxere iritzi, eta merienda jaten nuen bitartean, bere ondoan egon, berak irakurtzen zuen artean. Baina, klaro, gaiak ez ziren zirraragarrienak, ze santuen bizitzak irakurtzen zituen. Orduan batetik, badaukat hori, Montserrateko monagilo horren historia. Bestetik, amabitxik irakurtzen zituen santu eta martirien bizitzak, ezta? Baina, oso, klaro, irakurtzea da beste mundu batera igarotzea. Eta orduan, naiz eta batzuetan pasadizo odoltzu eta morbosoak izan, ni gustura egoten nintzenaren ondoan. Gure etxean tribu bat bizi ginenez, ze beste iseko bat bizi zan amamaren beste aizpa bat, arekin egiten nuen lo, oe berean, eta ark goizero, eskolara orduko ekartzen zidan, sagar bat eta ipuin bat. Ipuin bat, edo komiki bat, edo lako zerbait, ez? Orduan, alako etxe girotik bai jaso nuen, zaletasun hori. Eta zuen literatura irakasleak gogoratzen dituzu, eh? Ez. Pentsatzen dut, nik asko izan ditut. Txarrak eta batzuk onak. Gogoratzen dituzue ze irakurketa agintzen zituen edo zituzten? Nik uste dut literaturako irakasle guztiekin gogoratzen naizela. Arloa gustatu egiten zitzaidan eta niretzako aurkikuntza bat zen, batean edo bestean, adibidez, testu iruzkinak egiteko ematen zizkiguten estrategiak, ezta? Baina, 3 nabarmenduko nituzke. Bata, Bupeko sasoian, sortan dia izan genuen Jose Mari Iturralde Ondarruko Institutuan ibiltzea. Gaur egun, idazle oso ezaguna da, Potx taldearen sortzailetako bat, orduan bera mutil gaztea zen, lanean hasita zegoena Ondarruko Institutuan. Orduan, orduan, arek asko eman zigun guri. Alde batetik, testu liburua baztertu egin zuen,
programazioa baztertu eta bere etxeko liburuak, bere apartamentu alokatu hartan zituen liburuak ekartzen zizkigun kartoizko kajetan, guk nahi genuen aukeratzeko eta kasuan kasuko irizpidei jarraituta aztertzeko, ezta? Orduan, literatura latinoamerikarra irakurri genuen, testu liburuan fragmentoren pasarten bat etorriko zen, baina hark ematzen zigun aukeratzeko teatro vanguardista irakurri genuen, obra batzuk ulertu ere ez genituenak egiten, baina berak hain igortzen zigun entusiasmoa, jakin gura ere pizten zigun. Hori izan da niretzat irakasle klabe bat, irakatsi zidalako beste batera, era batera irakurtzea bazegoela. Beste mota bateko liburua ziren, da gainera askatasunez aukeratuta irakurtzekoak. Gero, karrera sasoian oso aberasgarria gertatu zitzaidan, bai magisteritzan eta bai euskal filologian Jon Cortázar. Beste ikuspuntu batetik, batez ere euskal idazleen obrak testu inguruan eta korronten barnean kokatzen irakatsi zigulako. Eta azkenik, azken urteetan, ze uste dute irakaskuntza edo ikaskuntza ez dela inoiz bukatzen, bizitza osoan horretan dihardugu, azken urteetan irakasle apartekoa izan dut Josune Muñoz. Josune Muñoz da eskolastika literatur zerbitzuen sortzailea, eta bere literatur lantegietan, hemen Bilbon bertan, mundu zabal bat aurkitu dut, ezta? Batetik, hainbat hizkuntzatan eta hizkuntza gutxituetan idatzi duten emakumeen obrak, bestalde batetik, historian zeharreko aldi desberdinetan kanonean sartu ez diren emakumeen obrak, eta bestalde batetik, berak bere metodologia propio erabiltzen duenez, kritika feministaren arlokoa, hori gertatu zein niri azken urteetan irakaslerik aberasgarriena. Jimu, Cortázar eta Josune Muñoz. Nik lehenengo gogoan dudana, gaina grazia indit bupe, nik bupez nuen egin, baino zarxegoa naiz, baina batxilerrean Isabel Azkona. Ni ikastola joan nintzen lehenengo urtetan, hendik ikastola klandestinoietara, eta ero 7 urterekin monjetara pasa nintzen. Eta Isabel Azkona zen, lengua espainola deitzen zen gaia ematen zuena, eta gramatika, eta oso irakasle ona zen. Zegoatzen naiz, emakume horrek irakatsi zegula, nire bintzatarekin ikasi nuen, oraindik erabiltzen ditudan zenbait gauza, adibidez kuadro sinoptikoak egiten. Eskobatzen ere bai, erakutsi zigun, zapatak zikindu gabe. Zenbait gauza. Eta emakume hau hasi zen ikusten bere kabuz, larun batetan, monja kolegio hartan, larun batetan biltzen gindu nahi genuenok, libroforum deitzen zuena berak egitera. Eta berarekin irakurri genuen, adibidez Steinbeck zerena, ez da, las uvas de la ira gaztelaniaz irakurri genuen. Eta irakurri egiten genuen, irakurrarazi, eta gero liburua komentatu da, zuk esaten duzuna, ez? Irakurtzea ez ala bakarrik zu sartzea, baizik eta beste, bazeudela moduak eta metodoak eta analizatzeko, eta niretzat izan zanura, gauzatzuk ez zitzaizkidan gustatzen. Nik irakurritakoa ez nuen beste inork ukitzea nahi. Baina deskubrimendu bat izan zen, eta gaina emakumearekin nik asko ikasi nuen. Eta erakutsi zian hori literaturaren beste alderdi bat, sakontzenik sakontzen ez nuen lekutik, forma aztertzen, eta batxiler garaia zen. Eta gero karrera garaian, ingelesa ikasteagatik bi literaturan bide hon egin nituen. Zenik hispanikoa egin nuen, hori egin nuen, baina lehenengo orduan egin zitekeen, zikloa zeuden 3 urte zen lehenengo zikloa, diplomatura, eta gero bukatzen zenuen lizentziatura, eta eutegenik egin nuenean, zegoen baita ere hispanikoaz gainera, zegoen literatura anglo-germanikoa. Eta nik egin nuen, ze asignatura pare bat egin da, besteak baliokidetu egiten zizkizuten, eta diplomatura arte. 5 urteak ez nituen egin, baina 3 urteak. Eta bat zan literatura ingelesa. Eta hor zen irakasle bat, Rosan Laritza, gero ingelesezko irakasle bezala gelditu zena Donostian, uste jesuitek
bokatu zutela hura. Eta emakume honekin ikasi nuen, aldamenean dituen beste Hispanikako beste klaseak, ez da, autoreak eta datak eta obra zerrendak eta zenbait gauza, ez da. Eta emakume honekin ikasi nuen adibidez, D.H. Lawrence baten bere bizitza eta poesiaren arteko lotura. Poesian nola ikusten zen, zenbait gauza eta irikizian, honek bai hurbildu nindula asko, ez, literaturara. Eta ingelesa ikasteagatik eta pixka bat hemendik ere bultzatuta, egin dituen pare bat ikastaro Cambridgeen, udatan, eta han egiten zen kultura ikasgai bat, eta beste bat literaturazkoa. Eta arratsaldetan, talde txikitan, nahi genuenok, eta hau zen kontatu nahi nizuena barkatu, korapiloak. Baina arratsaldetan joaten ginen, literatura ematen zuten irakasle hoien etxera, talde txikitan, eta biltzen ginen, beren logelan edo beretxeko, ez dakit, jantokian edo, eta nahitaezkoa zen irakurria eramatea irakurri behartzena, eta giro hartan, ikasleen eztabaidan, eta nik asko ikasi nuen, eta ikastaro haietan entzun nuen Yeatsen ahotsa. Eta nire ordura arte poesia ez zitzaidan gustatu, ez zitzaidan iristen, ez zitzaidan, eta Yeatsen ahotsa entzun nuenean bere poema, gaina zartzaroan, zarra zen, bere poema bat errezitatzen, klak bat gertatu zitzaidan, bai. Eta zen hau edanak, beste asko ere bai, baina nik azpimarratzeko hauek azpimarratuko nituzke, danak ziren pasio puntu batez irakasten zutenak nola baita esan. Ez nahita ez hola posez edo, baina zerbait transmititu zidaten bai. Pasioa behar da, pasioa behar da literatura irakasteko. Nik uste dut pasioa behar dela edo zer gauza irakasteko, ez? Ez? Irakasteko igual ez. Ez? Baina irakasten duzun horrekiko grina pizteko bai. Irakasteko... Ai, baina bestela, pentsasazu pasio hori gabe irakastea, ez? Ja. Bueno, karo, nik uste eta askok pasio hori gabe irakasten dutela hori egia da. Horre haikipa. Igual gutxiago nekatuko dira, baina... Bai, ez nik esan nahi nuen, bai, irakasteko, nik uste irakaskuntzak pasioa behar duela. Eta literatura... Bai, literatura irakasteko horrekiko grina. Behar bada gustua hobe, ez da? Baina batzutan ez da gustua nahitaezkoa, ez da printzipalena da. Lotura bat izatea horrekin, ez da? Eta hori transmititzen, hori komunikatzeko gogoa izatea, edo besteak horretan sartzeko gogoa indar bat izatea, hori nahitaezkoa, eta irakasle hona izatea, bai. Irakasten duzun arloak zuri egonezinen bat sortzen baldin badizu, eta barruan pil-pila hori badaramazu, asko zerrezago izango duzu hori bestei transmititzea eta kutsatzea. Bestela eman nik igual, ez dakit, ba igual, matematika ezingo nuke inoiz eman, hori argi daukat, baina igual beste arloren bat bai. Eta aldiz, badakinik literaturari buruz hitz egiten ari naizenean, barruti zerbaitek mugitu egiten nahuala, ez da? Hori da, gogo berotasun hori, uste dut bai dela positiboa edo zein arlo emateko orduan. Nik hor zalantza ditut, oso ondo esan duzu, eta baina gauza bat pentsarazi dezu, esan duzunean irakasten duzun horrek, ez? Ez dakit esaten zuk esan duzun bezin ongi. Irakasten duzun horrek zerbait mugitu behar dizu, ez da? Neri hori fonologiarekin gertatzen zait, dudari gabe. Eta batzutan zalantza izaten dut, abade hemen ikasleren bat. Ni baino beto esango lukete. Baina batzuetan zalantza izaten dut, noraino, niri mugitzen didan horrek, ez ote dien beraiei gehiegi desordenatzen nire irakaskuntza. Mitxelenarekin gertatzen zen. Mitxelena zen pasiozko gizon bat. Eta haren eskolak ziren desastre bat. 3 urte joan behar zenuen entzule gisa, hasteko giltzak hartzen eta zeratzen. Eta literaturarekin, eta orduan nahiago dut, dudari gabe, fonologia irakatsi literatura baino. Iruditzen zait, literaturak hain zuzen ere gehiegi mugitzen didala barren hori, eta orduan fonologia behar bada neurritxo batean, eta batzutan zalantza dut ezoten naizen pasatzen horretan ere. Literatura irakasteko, irakaskuntza arreglatuan edo esan dezagun, badago kurrikulum bat eta badago derrigortasun batzuk badaude. Nik ez dakit derrigortasunen barruan sartzen diren urtero liburu berberak agintzea eta gauza berriei begiratu ez izatea, baina zuek bestelako libertadea baduzue
fonologiaren kasuan ez, baina bestelako literatura, bestelako liburuak ikaslei agintzeko? Nik ez dakit seguru, baina esango nuke baietz, irakasleek badutela, behintzat unibertsitatean badagoela. Unibertsitatean bai. Hor miren agurreni baino... Bueno, nik gaur egun enabil irakasle espada esperientzia geletan, eta esperientzia geletako ikaslegoa gutxi gora bere 70 urtetik 80 urtera bitartekoa da, eta neuk asmatzen dut programa. Orduan, urtero ze gai eman, neuk erabakitzen dut, eta orduan horretarako ez ditut ipinten liburuak erosten, neu prestatzen dut antologia bat, aurten adibidez talde bati Latinoamerikako 20. mendeko literatura ematen ari natzaio. Orduan, 20 idazle sartuko badira, 20 idazle horien edo testu, edo saiakera, edo poesia, edo narrazio hartu, eta aurrez prestatzen dut neuke antologia. Gero klasean, aurkezpen bat egin eta gero aztertzeko, ez da? Alde horretatik nik erabateko askatasuna daukat. Badakizue, Islandian bizi dira 350.000 pertsona inguru, eta oso irakurzaleak dira Islandian. Orduan, Gabon gaua, eta hau benetan da, Gabon gauaren aurreko egunak pasatzen dute Islandian liburuak erosten. Ze Gabon gauean egiten dena da, oparitu egiten da liburu bat, eta Gabon gaua ematen da liburu hori irakurtzen. Islandian literaturak badu gauza handia da, eta idazle izatea ere gauza handia da. Hemen Euskal Herrian iruditzen zaizue idazle izatea gauza handia da. Nik uste bai, niri kanpotik hartzen dudanaren arabera iruditzen zait baietz. Alde batetik idazle izatea, gero behar bada idazten duzunari edo ez da irakurtzen, edo ez zaio garrantzia, baina idazle izatea, kontxo idazlea zara, niri handiegia niri. Zer niri naiz idazle tarteka. Piskat handiegia ere iruditzen zait batzuetan. Horrein idaztea eta irakurtzea, ez zait iruditzen Islandian bezain baterainokoa denik. Nitzat idazlea, izatea, horri helduta, nitzat oso handia da, neuri biziago sentitzen laguntzen didalako. Baina, beste batzuentzat ere, inor idazlea izatea handia izan daiteken arren, uste du gure gizartean gutxirentzat dala idazlea pertsonaia, aintzat hartzekoa edo. Uste dut gure gizartean, gizarte zabalean esan nahi dute, ez dela gehiegi antzatazten idazlearen figura. Beste uste dut. Irakasle izatea baina gutxiago, ze irakasle izatea berriz niri gutxi iruditzen zait. Irakasle izatea ere oso desprestigiatuta dago. Horregatik. Zoritxarrez, eta oso injustuki, baina holan da. Eta Islandiari buruz esan dozunaz, hori oso polita iruditzen zait, baina aldi berean iaia sinesgaitza, ez da? Nik uste hemengo familia gehienek horren berri izan ezkero esango lurketela, hori frikiak islandiarrak, ez da? Ez daukate zeregin oberik Gabon gauean denak irakurtzen egotea, baina hori esango luke jendearen gehiengoak, ez da? Izan ere nik uste dut irakurtzeko eta holan taldean, familian edo talde txikian irakurtzeko behar da praktika bat eta behar da entrenamendua, ez da? Susan Sontajek esaten zuen, muskulua, irakurtzeko ere muskulua dela landu behar dana, ibiltariak hankak bezala. Eta orduan, praktika hori ez dagoen bitartean, zaila da, alaber, kontzientzia hartzea, irakurtzea den plazeraz, eta irakurtzea den jakituria iturriaz, eta irakurtzea den autoezagutzea tresnaz, ezta? Eta orduan, gozo irakurtzeko, kontuan hartu behar dugu, irakurtzea ez dela bakarrik zure begiek paperarekin duten harremana, ez da ekintza tekniko edo mekaniko hori bakarrik, ez da? Irakurtzea da
argi bat aukeratzea, toki bat aukeratzea, eta prest egotea, erritual txiki baten moduan edo, beste norabait joateko, ez? Alde horretatik, oso zaila iruditzen zait, hori ohituraz egitea, ez badago praktika edo... Nire lagun batek, Kalifornian, bere ume eta lagunekin da hori, Gabonetan egiten dute urtero, liburu bat, beti liburu bera, Frintzen liburua, Gabonak lapurtu zituen monstruaren liburua, irakurtze dute taldean. Baina Islandiakoan eri inbidia ematen dit izugarria. Ni Gabonako lapasako nituzke, oraintxe sinatuko nuke. Gabonak askoz gehiago gustatuko litzaizkidak, pentsatu, Gabon gaua eta Gabon zaharra, ez da hola pasatzea, buf. Zeure etxera jungo naz datorren urtean. Begira, egon enteratuko du. Gainera niri ozen irakurtzea, eta bestekin gustatzen zait isilik irakurtzea, baino ozen irakurtzea eta ondo irakurtzen duen norbaiti irakurtzen entzutea, olako plazerrik ez dago. Behar bada, Islandiako hotzak lagundu egingo die. Eta argi gutxiago daukate, eta isiltasun handiago. Hemen zalaparte batean bizi gara. Bere alde honak ditu, oso kale alaiak eta ditugu, baina zalaparte batean bizi gara. Eta presa handiz. Zalaparta, presaka eta zalaparta. Eta ordu Miren Agurrek esan duena, irakurketa da, esaten duzu, hastentzak kontatzen, argia piztu eta lasaitasuna eta gelditze bat, ez? Gelditze bat, beste norabait joateko. Eta irakatsi daiteke literaturara zaletzeko moduren bat dago, gakoren bat dago, zuek irakasle zaretela eta izan zaretela. Nik uste dut ez dela erreza. Ez dela erreza. Eskola irakaskuntzarekin daukadan beste harremanetako bat da, ikastetxeetara egiten ditudan bizitak, han dabiltzan ume edo gazteek, neure liburun bat irakurri dutelako, ez da? Badakizue, jaurlaritzak eta idazleen elkarteak badutela itun bat, gure lana sozializatzeko eta alan subentzionatu egiten dizkigute hainbat saio urtean zehar, ez da? Eta 20 bat urte edo izango dira ni hasi nintzela, eta uste komuna da, programa horretan gabiltzan idazle guztiona, gero eta zailagoa dela, liburuarekiko interesa piztea. Lehen erabiltzen genituen joko edo mini ipuin, ipuinaren barruko mini ipuinak, edo pasadizoak, edo osagarriak, gaur egun ez dira ia baliagarriak. Zergatik, eta honek badauka zerikusia zuk aipatu duzun denporaren kontzeptuarekin. Gure gizartean sortzen ari den biztanlea, homonobus edo bat, oso arduratuta dago erantzun bizkorrak, azkarrak eta laburrak jasotzeaz, ahalik eta bizkorren. Eta orduan, informazio ugari izateak eta komunikazio bombardaketa batean murgilduta egoteak ez du inondik inora bermatzen, arreta eta entzute jarrera. Orduan, umeek gero eta zailago dute guri jarraitzea ezin dutelako geldirik egon. Zerbait galdetzen badizute, liburuaren inguruan, irakurritako liburuaren inguruan ere, monosilaboak nahi dituzte erantzun gisa. Ez zaitez hasi kontatzen, zergatik hasi zinean zu idazten, adibidez, noiz hasi zinean idazten? Ez esan areri, 9 urte nituenean. Ez hasi kontatzen, 9 urte nituenean, behin batean, etxean, zarata bat entzun nuen gauk 12etan, eta halako batean konturatu nintzen, sagu bat zegoela gure etxeko apalategian, da sagu hark esan zidan ez dakiz sekretu. Eta alan hasi nintzen, liburuak irakur, orain improvisatzen ari naiz, ez da? Gaurko umeek nahi dutena 9 urterekin. Da ze liburu, eta ez daukate pazientziarik rollorik entzuteko, ez da. Eta alde horretatik uste dut denporaren kontzeptua nolabait berreskuratu eta berlandu egin beharko litzatekela benetan irakurketarako zaletasuna bideratu nahi badugu. Denporari beste dimentsio bat emon eta irakurtzen ematen
dugun denbora eta umeek, gazteek irakurtzen emango duten denbora bizi bat dela sinestarazi, hau da, euren bihotzaren taupadekin batera dagoen denbora bat dela, ez da bizitzen ari diren denbora bat dela. Eta orduan hori igortzea gaur eguneko abiaduraren zibilizazio honetan gero eta zailagoa da. Ez dakit ondo azaldu dudan sentsazioa. Gauza, bai, ados. Eta gainera ez da irakasten irakurtzen. Nik monjetan, genuen, astean ez dakit zenbat aldiz, baina bazean gauza bat, lektura deitzen zena, eta liburuak rollo samarra zean, goratzen ez Hernán Cortesen historiak eta irakurtzen genituela, baina lektura ematen zigun irakaslea bera oso xelebrea zen, eta uste batzutan Hernán Cortes ere xelebre bihurtzen zuela, baina ozen irakurtzen genuen. Zuri zegokizun esaldia edo paragrafoa irakurtzeko, baina zutik jartzen zinen, entzuteko moduan irakurtzeko, eta esaldi zentzua eman bertzen nien. Eta lehenengoan hori oso xelebrea da, eta antzerkian egiten den ikasketa bada. Zuk lehenengo aldiz irakurtzen duzu esaldi bat, batez ere luzea baldin bada, azten duzu era batera, aditza bukaeran baldin bado gainera okerrago, eta ulertu duzunean orduan berriro prestatzen zait, eta orain berriro. Eta irakurtzen duzu, eta ikasten duzu hizkuntzaren erritmoa. Eta ikasten duzu irakurtzen ulertuaz, eta zezpadakizu irakurtzen, ez da modurik plazera ateratzeko. Alegia, ume batek ez badu ikasi berak irakurtzen, gero eskolan esango dute irakurra duzu, bukatu baino lehenago liburu hau eta beste liburu hau eta beste liburu hau. Ez da nire lagun baten semeak bezala, irakurra behar du hau eta hau eta aspertu egiten da umea, klaro. Ez du ulertzen. Eta zuk esan duzuna, esaldi laburrena hori egia da, eta nik fonologiazko eskoletan dut, ez da ikasten idazten, lotuta daude gauza hauek noski, eta ez da ikasten esaldi luze baten egitura zeure egiten, ez da horren jabe egiten. Orduan ez dago modurik, eta ez dago modurik orduan pentsamendua bera antolatzeko, esaldi luzerik gabe, edo minimo bat, luzera minimo gabe ez dago pentsamendu antolaturik. Orduan, hori dana ez badago nola sartuko zara liburuaren magian eta pertsonaiaren munduan, eta nola joango zara beste leku batera, ez? Eta ez badago horretarako denborarik, funtsezkoena egiteko denborarik ez badugu oso gaizki gabiltza. Bai, esaten zidan irakasle ezagun batek, bere ikaslek ez dutela ulertzen zer irakurtzen duten, ez dutela asimilatzen. Eta harritu egin ninduen horrek. Hau da, irakurtzen dutela liburu bat eta gero galdeketa bat egin ezkero liburuaren inguruan, ez dirala gai esateko eta erantzuteko zer irakurri dute, ez? Bai, hori testu inguruaren arabera ere izango da, ez da? Ze hizkuntzatan irakurtzen ari diren eta ze testu ingurutakoak diren, ez da? Bai, hizkuntzaren ezagutzaz esan nahi duzu. Bai. Baina kostatu egiten zaie. Eta paragrafo luze bat edo esaldi luze xamar bat, gero gaina zabaldu da mito hori ingelesa dela egungo eta etorkizuneko hizkuntza eta ingelesez esaldi laburrak bakarri daudela, eta ez dakit nondik atera den hori, baina. Eta orduan horretara goaz, eta Miren Agurrek esan duena, zuk esan duzuna, ez? Klak erantzunak eta albaldin bada rollo gutxiago, eta nire ikasle batek, masterreko ikastaro batean, orain dela gutxi esan dit, eta ez da lehenengo aldia, baina zuk fonologia ematen duzu, filosofia ematen duzu, ez? Pixka bat luzatzen baldin baduzu, filosofia dagokion doinutxoarekin, ez? Zerarekin, ez da orduan, ideia bat, lotura bat, kausa bat, ondorio bat, zera bat, ez daukate eta zerbait oso gaizki egiten ari gara, hezkuntzan. Umeak eta ikasleak datoz pazientziarik gabe eta estresatuta eta behar bada da mundu txar hau, ez, jasateko modu bat, histeriak jota gabiltza danok, ez da, nun baiten, baina, bai, hor badago hor, arazo bat badugu hor. Pentsatzen egin zen orain, agian konspirak noika xamar dago, baina ez da izango konplot bat, sistemaren konplot bat, gizaki gero eta robotizatuak sortzeko? Ba, nik ere pentsatu izan dut, eta nik ez dut konspiranoika jarri. Behar bat ez duten nahita egin, baina ondo balioko luke horretarako. Nik uste dut,
komunikazio kanaletako arduradun ekonomikoei interesatu egiten zaiela jenteak gutxi irakurtzea, argi eta garbi. Ze liburua kompetentzia da, YouTube kanaletan aurkez daitezkeen 1000 bideojoko edo 1000 denbora pasa edo 1000 bestelako produkturen aurka, ezta? Orduan nik uste dut hori badela nahita, ez dut esango konplot, baina badela hori, joera baldintzatu eta ideatu eta pentsatua, eta batzuetan badirudi iruzur edo egin nahi izaten digutela esanez, baina teknologiak oso ona dira, ze baliabide digitaletan eta badago baita ere irakurtzerik, hainbeste testu lokuzio daude audio irakurtzeko, eta hori guzti hori ondo dago eta primeran eta gainera bultzatu egin behar litzateke, baina gero datua konparatu eta ikusten badugu zema suskriptore daukan YouTubeko bideojoko batek edo zema suskriptore daukan YouTubeko lokuzio novela batek, novela lokutatu batek, ez dago konparatzerik, ez da. Nik uste dute, baietz, badago, interesa dago, jenteak esaten da, jenteak irakurri egin behar duela, irakurtzeak osatu egiten gaituela, aberastu egiten gaituela, baina askotan izaten dira nik uste dute kontzientzia garbiketa kanpainak eta ez dagoela, ez dela egoten benetako borondaterik irakurketa sakonki irakasteko, baliabida sortzeko. Gainera irakurketak indartu egiten zaitu. Irakurketa bakarka egiten den, irakurketa sakon, pentsatzeko balio duen onuradun horrek sendotu egiten zaitu, individuo bezain batean, banako bezain batean, independentzia bat ematen dizu, neurri hortan indar bat ematen dizu, eta hori ez da pake bat ematen dizu. Irakurketak konparazio bat egiteko, nik uste dut gezi baten modukoa dela, ez da? Gezi bat da, baina 2 punta ditu. Eta punta bat doa kanporantz eta bestea doa barrura, ez da? Eta aldi berean, orainetik etaratzen zaitu, baina aldi berean zure orainarekin lotuago egoten laguntzen dizu, ez da? Eta ondo irakurtzen ikasten duen pertsonak, zuk dinozun moduan, arte bat menperatzen du. Eta baliabide bat, baina momentu txarrenean salbatzen zaituenean. Bai. Gabonetan adibidez. Islandia bat. Gabon bakarrietan, bakarri baldin bat zaude Gabonetan, erdu gurera faltzera. Irakurketarekin eta literaturarekin lotuta anekdota 2 gogoratzen ditut. Batetik, kompetentzia. Batetik gogoratzen dut, bazegoela Durangoko azokan, badakizu egoten dela egun bat ikasleentzako, ustez edo. Eta ara joaten dira eskoletatik eta gogoratzen dut, halako batean, saltoki batean, Durangoko azokako saltoki batean, 3 gazte zeudela, gazte bat zegoela liburuak begiratzen, nerabea, mutila. Eta atzetik etorri zitzaizkion lagunak eta barreka zitzaien. Irakurtzen ari zara, ez dakiz zer. Eta mutilak, nik uste dut personalidade handiarekin erantzun zien. Zuek ez izan tontolapikoak, irakurtzea guai dago, abere hasten zareten irakurtzen. Eta orduan, klaro, beste biak geletu ziren, pixkat, eta, ez dakit kokilduta bezala edo, ez? Baina ze personalidade izan behar duen persona batek, esateko, irakurlea naiz, ze badut lagun handi bat, bere semea nerabea, armarioaren barruan dago, eskolan inoiz ez die lagunei esan, gustatzen zaionik, irakurtzea gustatzen zaionik, bestela esango dute, mari mutil bat dela gutxienez, ez? Eta hori pasatzen da oraindik ere, 21. mendean. Bai, bereiek ikusten dituzten referenteak
ez direlako hain zuzen ere kulturarloko referenteak. Igual, kirolariak ikusiko dituzte, edo beste arlo batzuetan arrakastatzua diren pertsonaiak, ez da? Edo gehienak, zoritxarrez, metrosexual itxurako erreferenteak, ez da? Eta eroiak, eta orduan, ni konturatuta nago lan saioetara eta eskoletara joaten naizenean, gaztei galdetu eta zuentzat irakurtzea garrantzitsua da, edo gustatzen zaizue irakurtzea, edo zer uste duzue aportatzen diola pertsona bat irakurtzeak, oro har badaukate iritzi bat politikoki zuzena dena, sinisten dutena, eta hauxe da. Irakurtzea garrantzitsua da, ze irakurtzen dakien personak besteen begirunea eta besteen mirespena ere jasotzen du, ezta? Baina gero irakasleak albotik esaten dizu, baina espada, ez dute sinisten, ez dute ezer irakurtzen, espada derrigorra egindutakoa, ezta? Orduan hor badago. Dena den oso negatiboa, ni gaur pizka negatibo nago, baina badaude datu interesgarriak ere, eta ez diogu gainera eskolari erruri botako. Eskolak egiten du alduen guztia, eta hori gartzen da adibidez, azok ekarri duzunez harira, gogoratzen naiz, Arkaizkano, Okerrezpanago komentatu zuela, iazko azokan, hainbeste gazte hurbildu zitzaiola berari, 25 urte bueltakoak liburua sinatzera, ezta? Eta bera ere harrituta geratu zela. Horrek esan nahi du, eskolak zerbait egin duela gazte horiek berarengana hurbildu, eta gainera nabarmenki, ez zela bat edo bi, ez? Orduan, dena be ez da negatiboa, baina referente falta dago. Eskola dihua, nahiko, pero derrigortze horri edo literatura eman nahi ez edo behartzen dituzten, ze irakasle asko daude, literatura ematea egokitzen zaienak eta pentsa horrezak kalte. Eta eskola bakarrik beste gauza askotan bezala, ez? Ezin du, etxetik ez baldin badira zenbait gauza, kalean ez badago, baina bizi gara gizarte batean gastronomiari dudari gabe irakurtzari baina askoz garrantzia handiago ematen diona. Gastronomia esaten du, ze azkeneko booma hori da, ume txikiak, baina claro, telebistan daude zeretan, ez? Txapelketak egiten, ez dakit, lehatza ez dakit nola egiteko, behar dutena da, amak ematen dena jan eta irakurri, ez? Baina, claro, gastronomiarenanik norbait entzunion, ez dakit, norbait entzunion, esaten. Literaturari baino garrantzia handiagoa ematen dugu gastronomiari. Neurriak, ez? Esaten ez daukenik, baina eskolak. Eta egia da ateratzen dela, ez? Gero gainera, liluratu, literaturak harrapatu egin behar zaitu. Eta behar bada, ez du jende guztia harrapatzen hori ere egia da. Egunean ezin da, ezertan. Baina, ari gara ikusten pixka bat, orain okerrago dauden gauzak lehen baino, ez? Bai. Bueno, zuek ere galdera egin nahi baduzue, galdetu nahi badiezue zerbait Miren Agur eta Lurdesi, altxatu eskua hortik mikrofono bat dago, eta helduko zaizue, Ez dakit... Galdetu edo esan, edo iradoki, edo hausnartu, edo ez dakit, zuek nahi duzuena. Normalean hemen guk hau beti esaten dugu, Baina, hurrengoan gatxo bat topatu behar dugu. Ze gauza da, lehenengo galdera egitea eta hortik aurrera ja dena badoa. Baina gantzo astu zaigu gaur. Hurrengorako, pentsatuko dugu. Benetan esan, ez dago, zelanik galdetuko diet, Zorindik ere, begira, lehengoan gogoratu naiz, Miren Agurren semea, ez dakit hau esan daiteken, esango dut, filosofia ikasten ari da. Eta badut nik filosofia fakultatean, unibertsitatean lagun bat, irakaslea dena, eta berak esaten zidan, harrigarria dela, humanidadeak, bastakit jipoitzen, baina humanidadeak baztertzen ari diren honetan, eta zientzien alde egiten ari dire, edo garen honetan, filosofia fakultatea topera dagoela. Eta... Bai, esan zidan urtero igual 60 ikasle dituela berri. 60 ikasle filosofia ikasten, niretzako txundigarri. Bai, baina aden eta bestelako karrera teknikoetan daudenekin konparatuta,
ezereza. Ez da izari konparazio egiten baizik eta, bueno, 60 ikasle... Harrigarri dela, bere hortan balio badela. Era bat baztertzen den honetan, oraindik ere 60 persona urtero badagoela hor, erresistente, humanidaren alde egiten dutenak. Hori esan dizut, hain zuzen ere, berak karrera aukeratu zuenean, bere pizka bat zure lehen komentatu duzun lagun horren semearena, ez da? Ari ere lagunek esan zioten, baina nola sartuko zara karrera horretan filosofia ikasten, hobe, ekonomikaz edo medikuntza edo... Eta hori etxean komentatzen geundela esan zidan, ama, urte gutxi barru, ez dakizu zema psikologo eta zema filosofo beharko diren. Así que ni banoa aurrera. Eta, bueno, pues hor dabil oraindik ez da. Hain zuzen ere behitu, bera platerera ekarri duzun eskero, klasikoen inguruan, ze esan dio, eta bar joan, ez gaur, hau daukat Bilbon eta emoidazu pistaren bat. Idazle klasikoei buruz, seguru, oraindik ez duzu galdetu, baina... Badaukat. Ia zer den klasikoa, ze idazle diren klasikoak, ez da gaur egunoko gazteentzat. Eta, klar, ni badaki guretza zein ziren klasikoak, batetik abentura liburuetako sortzaile handi horiek, gero zeuden bizpahiru emakume idazle, La cabaña de Osabato Menetxola eta emakume etxoak eta horiek idatzi zituztenak, eta, gero, tradizio handiko liburuak, fabulak eta hori edana klasikoak dira, ez da? Baina esan diot, Joan, zuritza zein dira klasikoa gaur? Eta holan geratu da, edo gazteentza zein dira klasikoa gaur? Eta dino, ama, nik uste dute, klasikoak izan behar dutela aurrendaria direnak edo, bide bat zabalduko dutena, baina guri gazteoi gertatzen zaigu, ez dugunez literaturari buruz hitz egiten, eta ez daukagunez esaterik behitu hori ze idazle handia den musikari buruz, bai adibidez, ez dugu ze musika onena edo beste, baina liburuei buruz ez dugunez hitz egiten, oso zaila egiten zaigu, hori erantzutea. Dena den, berak liburu bat aipatu dit, eta hori ikastolan irakurritakoa. La familia de Pascual Duarte. Eta esan dut, kontxo, orduan... Hori da berarentzako klasikoa. Berarentzat da klasiko bat. Pentsatu izan dut, igual, bera txikitan oso fantasia zalea zenez, Harry Potter edo esango zidala, berako saga guzti irakurrita dauka, eta harritu egin naiz, esan duenean, La familia de Pascual Duarte. Gero berotu dat esan ditu beste batzuk. Bekameron bai, Bueno, baina esan dut, kontxo, orduan, ikastetxeak hor egin du lan handi bat, berari hori helarazten eta berak hori baloratzen ikasteko, ez da? Baina dino, Harry Potter etorre denak dira, bai, produktu irakargarria dira, umeentzat oso ondo funtzionatzen dutenak, magia eskola eta irakasle onak eta txarra daudelako eta fantasia asko dagoelako, baina azken baten saga horietan ez dago gauza barri handirik eta inkoherentzia asko daude eta uta beste. Orduan, ni semearen propaganda egiten, aprobetxatu dut, baina, hori, baso zertarako balioko di horrek. Baina, postu inaz, esan dut, kontxo, liburu ganorazko bat aipatu du. Ez badao jendea, eta filosofiako aipatu dituzu, baina gure fakultatean, karo, euskal ikasketetan gauza pixkat aldatza euskeran gati, baina bestela, gureak ere letran fakultatean, baina badao jendea adibidez ikasketa klasikoak egiten dituena. Bai. Bai, oraindik. Eta apuntatzen direnak, bere gogoz eta dira, oie bai direla heroiak. Eta normalean oso ikasle onak izaten dira, eta irakurriak eta liluratuak eta irakurtzaleak eta kultura maila handia duketenek ia sartzeko. Nik uste guri kalte handia egiten duela normalean, besteak beste, gauzak antolatuta dauden bezala, eta hemen konspirazioak eta nola mundua konpontzen saiatu behar dugun. Nik uste dut karrera teknikoak eta zientzietakoek eta hauek gehiago eskatzen diren horietan notak eskatzeak eta bestetan sarrera notarik ez egoteak horrek egiten duela kalte izugarria. Ze biribil zoro bada, gurpil zoro bada. Nola nota eskatzen den, pentsatzen da hobeak direla eta horreko beto prestatzen zaitula eta merito handiago dela horretan sartzea eta bar. Eta beste batzuk gelditzen dira zaku modura biltzeko nota altua eskatzen dutenetan sartzen ez direnak eta batzuetan bokazioz sartzen direnek ordaintzen dute
eta ikusten dugu ikaslek ez dute irakurtzen hau eta bestea, baina badaude batzuk benetan bokazioz sartzen direnak, eta hori dira garai latz triste hauetan irakurle eta, bueno, beste niretzat eroiak. Zue iruditzen zaizue zientzietako karrera hauetan literatura sartu beharko litzatekenik derrigorrezko irakasle? Derrigorrez ez, baina aukeran eman bai behintzat. Aukeran bada ez da aukeratuko. Baina, baina dagoela hor, hasiko da baten bat, eta besteak igual gero jarraituko lukete arrastoan, ez da? Nik uste dut, heziketa humanistikoan, heziketa humanistikoak toki handiagoa izan behar duela karrera teknologikoetan. Baina derrigortu gabe, penakek esan zuen, ez da, irakurtzea, oso asko gustatzen zait esaldi hau, irakurtzeak ez duela, irakurri da aditz bat, edo irakurtzea da aditz bat, ez duena onartzen agintera. Agintera onartzen ez duten moduan, maitatu aditzak eta amets egin aditzak. Oso esaldi ederra da, ez da, ezin da derrigortu irakurtzen, ez maitatzen eta ez amets egiten, ez? Baina hor aukeran egotea, nik uste dut iraultzailea izango litzatekela, eta hasieran igual indar gutxirekin, baina gero hartuko lituzkela erroak horrek. Beharrezkoa da, fondo humanistikoa eta hausnarketa eta gogoeta gizakiaren lagun izan behar dute bizitza osoan zehar. Gainera, pentsatzen dut, programa oso aproposak egin litezkeela, ez? Dagokion karrerari egokituak, ze literatura pentsatzen zenbat testu inguru historikotan ikus daitezkeen, eta zenbat horren beste daude, zenbat novela dauden adibidez zientziari medikuntzakin lotutakoak, eman dezagun medikuntza balitzera, eta egongo liatekeela, ez? Kateatzeko moduak egia da, baina mundu ideal batean ari gara, gabonak irakurtzen pasa, eta karrera zientifikoetan literatura. Ametsa egiten hasita eta utopiak eraikitzen hasita, zer izango litzateke gizarte bat non idazlea futbolariaren pare dagoen? Hau da, eta kaletik doa eta jende guztia atzetik, sinadura eskean, eta zer hartatuko litzateke? Soldata bardina irabazi eskero, genial, ni apuntatzen, azain bat gauza egiteari utziko nioke, askoz lasaiago biziko nintzatekelako, eta orduan askoz denpora gehiago izango nuke nire benetako proiektuetan zentratzeko, ez da? Baina, izan ere idazle izatea lan bat da, edozein lanen moduan esfortzua eskatzen duena, baina igual beste lan asko bezain ondo ordainduta ez dagoena. Bai jasotzen dituzu sari asko komila artean afektu aldetik eta elkar eragiletza aldetik, interakzio aldetik eta bar, eta horrek, horrek konpentsatzen dizu, ez da? Baina bestela nahiko nuke nik hori. Bueno, ez da egia, enuke nahi nik kirolari edo futbolari baten soldata zertarako. Daukazuna berrez ezkero, baina beti mina kanpoan ez ibiltzea be, hori bai. Tarteko bide bat, ez? Tarteko bide bat, bai. Eta klasikoak aipatu dituzuela lehen eta klasikoetara itzuliz, euskarazko klasikoak irakasten dira gaur egun? Edo zeintzuk dira euskarazko klasikoak? Ez dakit nik ze irakasten da, niri zeharka iristen zain nire departamentuko irakasleen aldetik. Filologian bai irakurtzen da, ez? Baina baita, DBH eta batxilergoan bai kurrikulunak esarritako hainbat autore sartu egin behar dira testu liburuetan. Orduan argitaletxe bakotxak bere hildo editorialaren arabera egingo du kurrikulunak esarritako eduki horien banaketa edo orduan bai ematen dira eta iparraldekoak be bai, gainera ez dakiz mailatan dan, uste batxilergo lehenengo eta bigarren mailan
hori, zelan da, ikuspegi kronologikoa ere eman behar da, eta lurraldekakoa. Orduan sartzen dira, zati txikiak badira ere, orotariko idazleen testu klasikoak, esan nahi dut. Ez nabil Txomin Agirre buruz, igual nabil Graziana de Mari buruz, edo Esteban Materre, edo Axularri buruz, gitxi bada ere, baina horien berri bai ematen da. Testu liburuetan, eta bueno, gero ja, beti dire interesgarriago edo gustagarriago gazteentzat berriagoak. Eta berriagoen artean, klasikoak, olan pizkat gaur eguneko gazte batentzat, igual Euskal idazleen klasikotasuna bilatu behar izan ezkero, nik uste dut, 60ko hamarkadan edo ipini beharko lukela begira da, edo Arestirengan. Osea, atzerago zail izango luke joatea, nire ustez. Aresti da gure lehenengo klasikoa, nire ustez. Nik Aresti ikasi nuen ikastolan, beraz. Esan nahi dut gaur egun ez dakit jarraituko ote duten. Aresti eta Mirande. Eta emakumeak? Emakumeak... Bizenta Mogel. Bizenta Mogel. Eta, bueno, gero beste esparru baten, baina Rose Bustintza berai. Rose Bustintza. Eta Katalina Eleizegi, eta, bueno, hor egon dira batzuk, baina ez direnako lan behar bezain bestean biztaratu, ez da? Eta ja pizkat garaikide ontzat edo, Amaia Lasa dudari gabe da gure idazle klasikoa, gure AIOU berria idazten saiatu den lehenengotakoa. Unibertsitatean askatasun handiagoa dute, pentsatzen dut, eta Mari Jose Olaziregin eskoletan, eta badakit hor berariaz egiten dutela lan horretan, ez? Emakumeen hautaketa. Bai, eta Gema Lasartekin, eta, bueno, pentsatzen dut, magisteritza eskolan, eta... Bezalakoak ikasiko dituzte. Bai, batzutan monografikoki gaina emakumei garrantzia emateatik, ez. Bueno, zigara esaten, kontatzen hasi zarete, ez duzu galdetu nahi, ez da? Bai, han badago galdera. Oso ondo. Ez da gure gantzoa, Baina, merito dago. Literaturari buruz, baina badaukat zelantza bat edo, bueno, daukateko jakin gura bat. Zelan erabiltzen den euskeraz euskal azentoa? Baltago batasunik euskal azentoaren barruan? Ala badauz euskal azentu asko, Euskal Herrian, ala zelan dago afera hori? Uste dut hau dela nire nortasun multiplearen beste leku batean jartzen nagoen kontu bat, ezta? Ez zinen egon San Valentin eguneko euskarari buruzko jardunaldian, ezta, Gasteizen. YouTubeen daukezu oso-osorik, Eba duzu. Azentuaren gainean ez da erabakirik hartu, ez? Ez dadila hartu gainera. Ez dago azentu bakarrik, ez dago eskerrak. Uste dut ez dagoela hizkuntzarik azentu bakarra duena. Eta ahoskera batzordearen iritzia, eta orain arte Euskaltzaindiak beti horren alde egin du, izan da aldela azentuak. Azentua esaten duzu ahoskera oroartz, esan nahi dut doinua eta azentua euskalkietako ahoskerak eta doinuak eta azentua gorde dadila. Hain zuzen ere gure lana da euskara batua hoiekin batera garritzea. Eta euskara ikasi beharko litzakela irakurriaz, besteak beste, ozen irakurriaz, antzerkirako teknikak eta ari gara lantzen eta nahi genuke horrekin lotu ahoskera, ze ahoskera ez da gramatika, ahoskera ez da hiztegia. Eta hain zuzen ere batua ikasi beharko litzateke irakurriaz, kantatuaz, antzerkirako bezala prestatuaz, eta batuak kanta daitezela desberdin, Bizkaiera desberdinetan, edo iparraldeko euskeretan, edo bakoitzak bere ritmoan eta bere azentuaren arabera. Hain zuzen ere, berandu egigabiltza ziur askiz, ibilbide luze egia egin du batuak idatzirako araututako batuak, eta egin dugu ahal izan duguna, eta batzuetan behar badaz gauza txukunenak, ez da. Baina ez dut uste azentu bakarrak inolako egia izan, eta ez dut uste lagunduko liokenik
euskararen batasunari. Egon ez dago, eta ez dugu bultzatuko bakarra. Nik pare bat gauza nazkan, lehenengoa aipatu duzuelarik eta gure klasikoak eta antzinako eskritoreak eta baina, ustut, Ramon Cesar Vitoria izan zela lehenbizikoa atrebitu intzena publikoak izaten gure klasikoak rollo batzu direla, baina kriston atrailua dira, hori imposible da irakurtzea, lau zorok irakurtzen ditugu gustora beste arrazoi batzuaren gatik, baina literatura kontutan ez da Axular, ez da Leizarraga, ez da Materre, aipatu zen horrek guztia dira, rollo itzelak, ez? Orain gitxi Euskaltzaindian egin zen zera hitzaldi baten, Juan Garziak esan zuen lehenbiziko, beran ustez lehenbiziko prosista goxua eta irakurtzeko ederra dana da, lapitz, bi zaindu Euskaldunen bizitzak. Eta egia da, bera nire ustez ere, bera da lehenbiziko eskritorea holan solte eta gustoz literatura aldetik eta gustoz irakurtzen daiteken lehenbizik, nire ustez nik ezagutzen ditu denetan behintzat. Ez da rollo bat, euskal klasikoak ez dira rolloak gaur eguneko umientzat eta benetan euskaltzale garen ontzat ere, zuen ustez ez dira rollo batzuk itzelak. Hori da lehenengo kaldera, gero badaka beste. Bai, baina klasikoak testu liburuetan sartu egiten dira kurrikulunak ezartzen dituelako, eta testu liburuak dira irakasleak eskura izango duen liburu bat, eduki horiek helarazi izateko. Ez dugu esan testu horiek atseginak direnik, edo orduan oso dosi txikietan ematen dira, katalogo oso murritza, baina behintzat testigantza emateko lez, guk ere badaukagula historia bat eta badaukagula tradizio literario bat, baina benetan, gehienak oso zailak dira ulertzen eta gordinak, hori ezin da ukatu, baina irakatzi komilartean behar dira, testu liburuan beren tokia behar dute. Baina gaztelaniaz ere gertatzen da, Don Quijote, da klasikoetan atseginena, baina behitu zemate... Eta ia zeinek irakurri du osorik, ze esan askok esaten dute, baina irakurri egin behar da Don Quijote. Baina hori nik uste dut hizkuntza guztietan gertatzen dela, ez da? Gusturago irakurri dugu igual, El Buscón, Coplas a la muerte de mi padre baino, Cesar Marri, baina euki dugu batetik eda bestetik, pastillatxo bat, ez da? Baina ze importante horretan ere, bueltatuz irakaslearen irudia. Ze Coplas a la muerte Manriken zera, nego dut irakasleak azaldu zigunean, eta testu inguruan sartu zuenean, eta beste buelta bat ematen diola, eta ni ados nago, eta ni Ramon Cesar Vitorekin ia beti ados egoten, naiz nahi hau nuke arkitu, nunez, baina nik klasikoak, egia zen euskal klasikoa, nik euskal filologiarik ez nuen egin, ez nituen irakurri eta ez nioten gehiagi erakartzen, baina Mitxelenaren ikasle entzule izan nintzen, zen lanean sartu nintzen, Mitxelenaren eskola batzuetan gozatu nituen egia filologiatik behiratzen zituela, baina Mitxelenak umorea handia eta ironia zeukan zorrotza, eta kapaz izan zen, Miren Agurrek esaten duen bezala, ez liburu oso bat, ez dotrina oso bat, baina ondo aukeratutako atalak eta bar, ez dizut esango ja-ja-jaka egoteko, baina tira, etzen rollo hori jartzen zintuen beste leku batean, etzen, bai, eta hor irakaslea niri iruditzen zait, nola irakasten den, nola neurtzen den, nola aurkezten den, nola testu inguratzen den, mundu bat. Nik uste dut, gure literaturan daukagun handikapetako bat dela hain zuzen ere, testugile klasiko gehienak eliz gizonak izan izana, ez da? Dotrinak eta manual debozionezkoak eta barrizen direlako, baina hori holan izan da ere, badaukagu altxorri zugarri, zoragarri miresgarria, ahozko tradizioa, bai ipuinak, bai baladak, bai romantzak eta bar, eta horiei bai atera dakieke bestelako gustua, bestelako gozotasuna eta magia, ez da? Baina horretarako ere, irakaslei
baliabideak ipini behar zaizkie eta irakasleak ere askotan formatu egin behar dira horretan, ezta? Balada batean egon litezken elipsiak ulertzeko edo horren atzean dagoen fondo historikoak argia emateko testuaren gainean, ezta? Baina batak besta konpentsatzen duela Arabako uste novela dut. modiozkoa eta Lazarragak emintza badago zerbait dotrina ez dana. Beste galdera bat zenuen, ez? Bai. Bai, bota. Gainera oso harira datortzuk orentxe bertan esandakoak, ze justu hain zuzen ere hortara etorri nahi nuen. Ez da, akaso gure euskaldunaren iletraltasun historikoak ez du ezer ikusterik izango, lehen aipatu duzu euskal eskritoria gaur egunean zenolako maila soziala, zenolako prestigio soziala daukan, eta ez duzu uste benetan euskal eskritoriak ez duela benetan euskal sozietatean prestigioa handirik, benetan euskal superman edo super euskalman edo super euskal woman gaur egunean ez dira gure ez dakit zera ideario imaginario kolektiboan ez da bersolaria eskritoria baino? Seguruenik bertsolaria kaskoz gora handiagoa dauka, merezia seguruenik, baina ez dago ikustea besterik zema jente joaten dan bertsolaritza saioetara eta zema jente dagoen hemen, ez da? Orduan, garbi dago, bi esparru dira, zerikusi handia daukatenak, baina harrera tradizionalki ere guztiz bestelakoa izan da, ez da? Ni ez ausartzen gehiagitz egitera bertsolaritzaz, baina uste dut poliki eta kontua handiz aztertzeko fenomeno bat dela. Ezin dut ulertu. Iruditzen zait benetan, hori, konparatuaz, beste gauzekin eta uste dut arrazoi duzula, super ez dakizer batean daukagula. Ez nire gehiagia ausartzen, bildurrara ematen dit. Niri interesatzen zait izugarri fonologiaren aldetik bertsolaritza, baina bestela ez asko. Eta badago hor zerbait, interesatzen zaidana orain, zuk abiatu duzun puntutik antropologikoki, ezta? Ze gertatzen da hor, ez? Oso gauza arraroa da. Oso gauza arraroa, eta uste dut, beharko nuke denbora gehiago, erreferentzia gehiago, baina gustatuko litzaidake hori eztabaidatza, eta uste dut hemendik urte batzutara mintegin bat antolatu beharko litzatekeela, bai, dudari gabe. Bai. Bueno, besterik ez baduzue, eskerrik asko Lourdes Oñederra, eskerrik asko Mirena Gurmeabe, eskerrik asko zuei etortzeagatik, eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko Goizalde. Zuri eskerrak.